Pero lo gordo del tema es que ni siquiera investigan lo que pasó. ¿Cómo es posible que después de 88 años el Estado español no investigue lo que pasó con las víctimas del franquismo? Pues no lo hacen. ¿Quiénes hacemos? Las asociaciones memorialistas, la gente voluntaria. Y eso, por ejemplo, en Chile no pasa. En Chile, hoy día, el gobierno chileno está investigando todas las desapariciones forzadas. El gobierno, él. Ordua da gure senideekin gertatutakoa epaileen aldetik ikertzeko, ze gertatu zitzaien eta nun daude jakiteko. Badakigu euren zalatariak eta hiltzaileak ez direla izango sekula ere epaituak. Hila daudelako. Baina guk eraildekoen ondorengoak bizirik gaudenok jarraituko dugu eskari hori egiten, nortzuk erail zituzten eta nun dauden argitu arte. Erreparazioarekin berriz, jarraian datorrena zerikusia dauko. Nere atzetik Nati Roak hartuko du hitza.